Aurkitu zure lekua Deuston. Etxean bezala senti zaitez gure ostatu aukerekin. Hiri berria, etapa berria eta erabaki garrantzitsuenetako bat. Non biziko zara? Deustuko ikastetxe nagusia. Komunitatea, laguntza eta unibertsitateko bizitza kampusaren bihotzean. Egoitza bat baino gehiago, familia berri bat aurkituko duzu. Bilbon eta Donostian dauden hainbat unibertsitate egoitzen artean ere aukeratu dezakezu. Zure egunerokotasunerako pentsatutako espazioak. Izan ere, kontua ez da soilik ostatu bat aukeratzea, zurekin bat datorren lekua aurkitzea baizik. Zerbitzu guztiak eta nazioarteko giroa eskaintzen dituztenak. Beste ostatu aukera bat pisu partekatu batean bizitzea da. Bilatu, iragazi eta aurkitu zure etxe bizitza aproposa Deustuko ostatu plataformaren bidez. Jarri harremanetan Deusto Global taldearekin eta aprobetxatu eskontu esklusiboak eta aholkularitza onena.